Klima aldaketaren aurkako borroka, mende honetako ingurumen eta politika mailako erronkarik handienetakoa da. Eta era berean, ekonomia hipokarboniko eta jasangarri baterako aldaketaren eragile izango da. Beraz, ezinbestekoa da Gipuzkoako gizartearen inplikazio maila areagotzea. Eta bereziki, sare zabalagoa eta sakonago sortzea ekonomia eta industria sektorearekin, komunitate zientifikoarekin eta elkarteekin koordinatzeko. Horretarako, zentro bat sortu behar da transizio sozioekologikorako prozesua suspertzeko ekonomia berdearen testu inguruan. Eta balio publikoa sortzeko, ekomerkatuan eragiteko almen handia izango duena, ekonomia zirkularreko irizpideak aplikatuta. Fundazioaren bidez, Gipuzkoan kaudimendun zentro bat ezarri nahi da. Estatu mailan eta nazioartean erreferente izango dena. Europako ospe handieneko bikaintasun zentroarekin batera jardungo duena. Eta lantalde eraginkorra izango duena, klima aldaketaren aurkako borrokaren balioekin bat datorrena. Esku hartze esparrua, Gipuzkoako ingurumena eta bizi kalitatea hobetzera xedatuko da. Eta behatoki, Circular Recycling Hub eta Renewable Energy Hub zereginak beteko ditu. Lau jarduketa ardatz izango ditu. Behatoki bat sortzea, berotze globalak Gipuzkoan duen eragina aztertzeko eta kontrolatzeko. Ekonomia zirkulara sustatzea, birziklatzearen industria eta ekonomia berdea bultzatuta. Energia berriztagarrietan oinarritutako eredu energetiko baterako transizioa egitea. Dokumentazio zentroa eta prestakuntza gela abian jartzea. Gipuzkoako Klima Aldaketaren Fundazioak eraikin berezi bat izango du 2020 urtean. Sorrerako helburuekin bat datorrena eta Euskal Autonomia Erkidegoan erreferente izango dena. Eraikinak sorreratik, pasibaus delako kontzeptuari jarraituko dio. Zeina Alemanian 80ko hamarkadan garaitu baitzen, eta energia kontsumo gutxiko etxeen bilakaera baten, non esate baterako, ez den behar berokuntzako sistema aktiborik. Batez ere eguzkiaren berotasunetik, bertan bizidiren pertsonengatik, eta hondakin airea bereskuratzetik hornitzen baita. Egoitzak ez du energiarik kontsumituko. Eraikuntza eta irigintza irizpide jasangarriei jarraituko die, eta energia berriztagarriak izango ditu oinarri. Material berdeak edo birziklatuak erabiliko dira. Birziklapenaren eta berrerabileraren bidez bigarren mailako materialak erabiltzeko ideiarekin bat etorriz. Lehen mailako baliabide naturalak ez murrizteko, ekonomia zirkularrak adierazten duen bezala. Era berean, irisgarritasun eta mugikortasun jasangarrien printzipioei jarraitzen die. Eraikinaren sotoan, aparkalekua, zabor eta birziklatzegelak eta galdarak egongo dira. Beheko solairuan berriz, bi espazio egongo dira. Batetik, audioruma, 150 pertsona hartzeko lekua izango duena. Dokumentazio zentrua, gela virtuala eta erakusketa aretoa. Bestetik, bi suspertze portu nagusien, Circular Economy Hub eta Renewable Energy Hub, coworkingera eta startupetara xedatutako espazio bat egongo da. Eragileen topaleku, elkarlanean aritzeko eta proiektuak sortzeko gune. Eta proiektuak erakusgai jartzeko showrooma izango da aldiberean. Horrez gain, bilera gelak ere egongo dira. Lehenengo solairua, aurrekoa bezala, bi zatitan banatuta dago. Eta bertan daude, alde batean, Fundazioko teknikarien bulegoak, eta bestean, erakusketa aretoak eta areto balioan iztunak, dagoeneko abian dauden proiektuak jasotzeko. Terrazan estalki berde bat izango du ura hartzeko, baratza eta energia instalazioak. Besteak beste, panel fotovoltaikoak. Azkenik, aipatzeko da eraikinaren atzeko aldean dagoen lorategi botanikoa, eraikinaren CO2 txikitzeko eta horretarako lagungarriak diren landare espeziak azteko egokitua.